Kaixo guztioi, nire txanda iritsi da zuen galderei aurre egiteko. Mila esker, lehenik eta behin galderak bidali dituzuen guztioi, jende askok parte hartu du. Eta, badakizue bakarrik 10 erantzungo ditudala, ze bestela egun osoa egongo ginateke hemen. Beraz, prest zaudete? Goazen! Lehenengo galdera Junek egin dit, eta horrela dio. Aktoreren bat gaixorik badago, nola grabatzen dituzue sekuentziak? Aktoreren bat gaixorik jartzen bada, saiatzen gara beste sekuentzia batzuk grabatzen, bera ez dagoen sekuentziak, adibidez, edo beste plano batzuk egiten ditugu, baina ezin duguna da bertan bera gelditu grabazioa, eta beti aukerak daude zerbait egiteko, beraz, hori. Bigarren galdera hau jende askok egin didazue, eta da, ea eiderri bezain beste gustatzen zaidan dantza egitea, eta bide batez, ea zer nahiago dudan, dantzatzea, abestea edo antzeztea. Egia esan, bai asko gustatzen zait dantza, eider bezala, agian inkluso gehiago, nik uste dut. Eta, dantzatzea, bestea edo antzestea, zer nahiago dudan, nik uste dut antzestea. Ze dantza egiten duzunean, antzestu dezakezu, eta abesten duzunean, baita ere, beraz, antzestea da worldwide, multitasking. Orduan, hori, antzestea. Hirugarren galdera da, ea nire grabaketa egunik gogokoena zein izan den eta zergatik. Nik uste dut ez daukadala egun bat asko gogoko dudana, baina asko gogoko nituen sekuentzia eta sekuentzia tartean Dana Herrianekin egiten nituen txorakiriak edo TikTokak, edo ez dakit, baina umore oso merezia daukagu eta oso ondo pasatzen genuen biak batera. Beraz, nik uste dut hori dela gehien gogoratzen ditudan momentuak. Laugarren galdera, Malenek bidali dit, kaixo Malen, eta da zein izan den nire musikalik gogokoena. Esango nuke Ordu Beltzak. Ze abestia supervibrazio onak ematen ditu, eta, esan behar dut, egun hartan bero handia egiten zuela, sekulako beroa. Eta ni neraman sudadera luze bat, eta orduan, hori. Imaginatzen duzue, baina, gela hartan zeuden neskak zoragarriak ziren, eta hori, abestia pila bat gustatzen zait. Beraz, hori, Ordu Beltzak. Bosgarren galdera, amatxo maitia nola gustatzen zaizuen salseoa, Benetan, nola zeaten. Galdera hau egin didazue, ez dakitzen bat jendek egin didazue galdera hau. Orduan, erantzuteko garaia. Bosgarren galdera, salseo galdera, hau da. Galdetu didazue, ea nolakoa den musua eman behar dugun sekuentzia bat grabatzea, eta ea nolakoa den nire harremana Nikolarekin. Hau uste dut dakizuela. Nikolak ez ninduen batere gustoko hasieran. Ez dakiz zergatik, maitagarria naiz. Baina, nik hori enekien. Orduan, happy flower, living life. Baina gero harreman oso ona egin genuen, eta aitortu zidan, eta ni nengoen like. Vale, ondo. Baina, musu edo ez musu, berdin du, zen ikuste dut oso erraz grabatzen genituela bion sekuentziak, eta ni oso gustura nengoen berarekin grabatzen eta ez grabatzen.
Osea, lagun hona da, eta hori. Eta hori da, pixkat. Ez dakit, ze pentsatzen zenuten, baina hau da egia. Bueno, beste galdera bat, da, hau super bitxia, iruditu zait, eta oso galdera divertigarria. Baita ere, dela, goazeneko beste pertsonietako bat antzesteko esango bariate, zein aukeratuko nuke. Bueno, presa dute, Igor, fijo. Ze pila bat gustatzen zaizkit olako pertsonaiak. Ze, bueno, pertsonaiak, ze fikzioa da. Bizitza realean, ez. Baina fikzioan bai horla gaiztoak, pixkat txulitoak, ez, eiderren oso kontrakoak diren pertsonaiak asko gustatuko litzaidake olako bat antzestea. Bai, ortupeakin, txulito. Salseo aparte, zazpigarren galdera, ekainek egin dit, kaixo ekain. Eta, bueno, hau askotan galdetu diazue, kaletik edo sare sozialetan, eta bat. Da, goazen non grabatzen den. Ba, goazen grabatzen da Donostin eta Azpeiten, Gipuzkoan. Bai, Donostin leku superpolita da, baina daka beste klima bat, osea, sekulako hotza egiten du hor, da into the woods, osea, superpolita, baina hotz handia egiten du. Eta bestea, ba, Azpeitian. Bueno, 8. galdera da ea bizitza errealean zer ikasten dudan eta non bizi naizen. Ba, bizitza errealean Resaden ikasten dut, arte dramatikoa, orduan Madrilen bizi naiz ikasten dut. Eta hori, in the city, in the capital city. 9. galdera, oso kukia iruditu zaitze audio bat bidali dit Igak, eta zora hotxa super kukia iruditu zait, bai. Eta bueno, audioak hau esaten zuen. Kaixo esti, noiz jakin zenuen aktore izan den zenuela eta ze beste hobi izango litzateke zure favoritoa. Ba, bueno, Iga, nik uste dut aktore izan egin nuela, jakin nuen oso txikian nintzenean. Baina, bueno, beldurra ematen zidan lehenengo pausoa ematea eta mundu honetan sartzea. Ez dakit, baina betian ikustatu zait mundu hau. Bai, eta beste hobi bat, bueno, dantza egitea. Orain ez dut dantza asko egiten, ze topera nago ikasketekin, baina asko gustatuko litzaidake, berriz ere dantza egitea. Bueno, lagunok, eta iritsi da garaia azkeneko galdera erantzuteko. Beraz, hortxe doa. Bueno, nahiak esan dit, aukeratzeko goazenek eman dizkidan 4 gauza polit. 4. Ez dakit, ez ditut zenbatuko, esango du niretzako gauza politena. Adibidez, bizi izan ditudan esperientziak, onak, txarrak, erdipurdikoak, berdin zait, oso esperientzia polita izan da, grabaketa hau, eta beti gogoan izango dut, bai, asko ikasi dut, eta hori... Eta baita ere, bueno, pertsona zoragarriak ezagutu ditu dela, oso lagun onak egin ditut, benetan, eta bueno, zuek ere horre zaudete. Bueno, onaino iritsi gara, 1000 esker parte hartu duzuen guztioi, benetan ikaragarriak zarete, 1000 esker berriz ere hor egoteagatik, maite zaituztet, 1000 musu bidatzen dizkizuet, eta lasai zer datorren astean beste pertsona bat egongo da, zuen galderak erantzuten. Beraz, aspertu, ez zarete aspertuko. Jakin nahi baduzue nor izango den, adibili sare sozialetan. Eta hori, maitiak, bueno, familia, 1000 musu, ondo pasa eta oso pozik izan.
Apa, proposamen batekin nator. Urrengo larun batean, maiatzak 8, zuen galderak erantzuten egongo naiz. Beraz, mesedez, animatu, zeo zer bidali, ez? Eta nola bidali dezakezu galdera? Betikoa, Facebooken bitartez, Twitter, Instagram, WhatsAppen bitartez, hemen duzuen telefonora, edo nahi duzuen modura, baina mesedez, bidali. Eta, dios, ia astu zait, duzuela urrengo astelen arte bidaltzeko galderak. Beraz ez galdu denbora, pentsatu, idatzi eta bidali. Aio!